no es alquilar. El carro sí, pero oye papá, podría comprarme todo el rentacar. Se nota mi acento que vengo del sur. Llevo media vida tirado por el hood. Aunque no haya medio sobra la actitud. La M en la frente parezco bubú. Esta es la historia que os voy a contar. Un talo de chistorra se me vino a antojar. Chocolatezkoa, aizpa nahi dut nik. Horiek inezkoa, zaude bekatzurik. Asmatu behar dela noiz isildu eta noiz ez, eta denok daukagula azken batean zerbait esateko, baina asmatu behar da noiz esan, nola esan, eta hor dago joko hori bizkat. Zuk batzutan sentitzuzu kantua nolabait eta modu batez, eta personala da modu hori, eta nik esaten badizut eguzkia aipatzen badu disko batean, eta esatizu, ez, bau da, egun batean atean nintzela paseoan, eta eguzkia atea zitzen, eta ja, baldintzatzen zu entzulea, pentsatzera nere eguzkian eta ez berean. Ulertzen da, igual, niretzako askoz importanteagoa da, norberak ikusi duen eguzki hori, o imaginatzen duen eguzki hori. Orduan, letrak azaltzeko presnago, eta edo nondi atozen, edo zesan nahi dudan, edo mezu batzudan argia da, beste batzudan uste dut dela magoaren trukoa erakustea bezala, eta hori zaio eskatzen magoa. Miarritzeko Atabal aretoa, ezagutzen duzue? Irudiotan ikusi berri duzuena, ez baduzu ezagutzen ez galdu aukerarik eta joan Lapurdi aldera bere hau ezagutzera. Gorka Urbizu ere bertatik igaro da eta han izan da Koldo Otamendi lankidea. Musika zuzenean saioan gaur gauean izango duzuelako. Gorka Urbizu, hasiera bat disko ezoiko berritzaile eta intimo horrekin. Zerrote du kontatzeko, lehenagotik platoan hemen izan genuen, baina ziur musikaz sakonago arituko dela Otamendirekin batera. Eta gu gaurko hasiera bat ez, bukaera bat, txiste txar batekin eman berren nion amaiera, gaurko aktualitate saio fidagarri honi, ez duzue ahaztuko hori, eta asteburua gainean dugula, ate joka, badakizue kolpez kolpe, lan talde osoa hemen izango dugula asteburu honetan, Nerea Kortajarena gonbidatu gainera, ez dira ez gauzak galdetzeko falta izango, eta astelenan berriz, egunero bezala hementxe, kolpez kolpe antenatikat horri zan beste binare gauan pasaz. Ezagutzen dut leku sekretu bat, non deslilurak tokirikan ez duen. Koherente izan, sortutako pertsonaiarekin, zutaz espero dena da, idiotak asko daki, ezagutzen dut leku sekretu bat, non deslilurak tokirikan ez duen. Fruta, teilapea, trastelekua, erradiadorea, frigigailua, toalla, tabikea, robota. Euskaltelek FTTR dakarkizu, Fiber to the Room, munduko zuntzik aurreratuena gela bakoitzean. Euskaltel, zer nahi duzu bihar?
Espainiako Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak 5 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorrak eskatu ditu 6 euskal herritarrentzat erakunde kriminal bateko kide izateaz eta terrorismoaren gorazarre egiteaz akusatuta. Zehazki, Carlos García Berro fiskalak, Oiana Garmendia, Aimar Altuna, Oiana San Vicente, Kai Saez de Egilaz, Anton López Ruiz eta Felipe San Epifaniori leporatu dizkie delitu horiek 2016 eta 2020 artean egindako ongietorriengatik. Gauerdian hasiko da Europako Parlamenturako hauteskundeetarako kanpaina, ekainaren 9an botoa ematera joan gaitezen, bozetan inkesten arabera eskuin muturreko indarrek gorakada handia izango dute. Zalantza juridikoei zirrikiturik utzi gabe Foru Hobekuntzak trafikoaren eskumen historikoen aitortza jasotzeko prozesua murgilduta daude Nafarroan otsailetik. Gaur Nafarroako Parlamentuan urrats bat gehiago egin du norabide horretan eta gehiengo handiz aurrera atera du. UPNek, PSNek, EH Bilduk, Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak alde bozkatu dute. Gaia karrakalak piztu ditu eskuinaren baitan, PPek ez zuen aurreratu zer egingo zuen bozketan eta azkenean Voxen eskutik helduta kontra bozkatu du. Kiroletan, trail runningeko Zegamako festa hastear dago, Zuziria ostiralean botako da vertikaleko probarekin, igandean berriz nazioartean son handia duen maratoia jokatuko da. Bi lehia horietan hasi dira kinielak egiten eta badirudi aurtengo ekitaldia inoiz baino estuagoa izango dela. Gaurko efemerideari begira, gaur duela 56 urte, 1988ko maiatzaren 23an Ingalaterran LGTB mugimenduko 4 emakumek BBC-ren zuzeneko albistegian sartzea lortu zuten. From the cradle bars comes a beckoning voice, a cinch spinning. You have no choice. And I do apologise if you're hearing quite a lot of noise in the studio at the moment. I'm afraid that we have rather been invaded. You have no choice. Following the footsteps of a red dawn, that's the only choice. Spellbound. Following the footsteps of a red dawn, that's the only choice. Spellbound, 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 oh, oh. Spellbound, spellbound, Gabon deizuela, Espainiako Auzitegi Nazionaleko Fiskaltzak 5 urte eta 7 hilabeteko espetxe zigorrak eskatu ditu 6 euskal herritarrentzat erakunde kriminaleko kide izatea eta terrorismoa goratzeko delitu jarraitu egitea leporatuta ongietorriak antolatzeagatik 2016 eta 2020 artean.
Gaur maiatzak 23 osteguna abiatuko da ekainaren 9 Europako Parlamenturako hauteskundeetarako kanpaina. 450 milioi europar inguru daude deituta bozkatzera ekainean Europako Parlamentuaren 10. legegintzaldia osatuko duten 720 eurodiputatuak aukeratzeko. 450 milioi europar inguru daude deituta bozkatzera ekainaren 9. Europako Parlamentuaren 10. legegintzaldia osatuko duten 720 eurodiputatuak aukeratzeko. Europako erakunde horretan eztabaidatzen eta erabakitzen dira ekonomia, nekazaritza, arrantza, ingurumena, migrazioa, eskubide sozialak eta beste hainbat gaietako erabakia. Europako erakundeek ezarri dute hauteskundeak 2024ko ekainaren 6tik 9 egingo direla. Euskal Herrian ekainaren 9 izango dira. Horrez gainera, arauak dio herrialde bakar batek ere ezin duela 6 hautetsi baino gutxiagoa izan, ezta 96 baino gehiago ere. Oraingoan 720 eurodiputatuk osatuko dute Europako Parlamentua. Aurreko legegintzaldian baino 15 gehiago. Herrialde guztiek ez dute hautetsi kopuru bera bidaltzen. Alemania izango da eurodiputatu gehien izango dituen herrialdea, 96, eta Zipre, Luxemburgo eta Malta aldiz izango dira gutxien izango dituztenak, bakoitzak 6 bidaliko baititu. Europar Batasuneko edozein biztanlek du aukera hauteskunde hauetan nahi duen herrialdean aurkezteko. Hori horrela, Espainiako estatuan 33 hautagaitza onartu dira. Horietako batzuk estatu mailako alderdienak dira, PP, PSOE, Podemos edo Sumarrenak adibidez. Beste kasu batzuetan hainbat alderdi politiko elkartu dira eta estatu osorako plataforma bakarra eratu dute. EAJak adibidez zerrenda bat osatu du, Koalizion Kanariarekin batera Koalizion por una Europa Solidaria CEUS izenarekin. Bestalde EH Bilduk plataforma bakarra osatu du ere, ERC-rekin eta BNG-rekin batera, orain Errepublikak izenarekin. Irune Ergano lankidea izan dugu arratsaldean Iruñean. Irune, nolako testuingurua dugu Nafarroan Europar hauteskundei begira? Gaur osteguna hasi da Europar Parlamenturako hauteskundeen kanpaina. Hauteskundeen egunetik gertu gaudela Nafarroako eskuineko alderdien egoera ez da oso argia. UPNren definizio ezak eskuineko atea irekitzen dio PPri. Nafarroan Feijóoren alderdiak azken orokorretan bere aliatu ohiari irabazizionak, distantziak markatzen ditu eta bere lekua hartu nahi du Europakoetan. Ibarrolak ez du oraindik jarrera erregionalista finkatu, bozkatzera joateko 16 egun falta direnean. Gaur hasiko da Europako hauteskunden kanpaina eta UPN berriro kanpoan geratu da. Hauteskunden eguna eta 2 astetara erregionalistek ez dute oraindik beren jarrera zehaztu eta PPri atea irekita utzi diote, bere ohiko hauteskunde eremua ardezan. Egoera ez da berria. 2008an lankidetza hitzarmena utzi zutenetik, UPNek ez du bere kide bakar bat ere sartu PPren zerrendetan Europako hauteskundetan. 2009an eta 2014an uko egin zion bere burua aurkezteari, eta protagonismo guztia PPri eman zion, Barzinak harreman ona izan baitzuenarekin. 2019an berriro egin zuen hori, naiz eta orduan Europarrak udaletakoak eta autonomikoak batera izan, bi alderdiak eskutik joan baitziren Navarra Suma koalizioan. Joan den uztaileko hauteskunde orokorretan UPNri irabaztetik dator PP, eta lehen aldiz argi eta garbi erakusten du bere aliatu zaharrari Nafarroko eskuinaren nagusitasuna lehiatzeko borondatea. Une honetan urrun dagoela dirudi, baina popularrek pixkanaka uste dute UPN oposizioan finkatuta eta estrategia zehatzik gabe denborak bere alde jokatzen duela. Oraingoz, Ibarrola denbora irabazten eta erabakizail bat ateratzen saiatzen ari da. Ibarrolaren esanetan, PPrekin badauzkate batzen dituzten gauzak eta bere izenez dituztenak. Hala ere, badirudi UPNek azkenean askatasuna emango diela afiliatuei. PP zuzenean babesteak botoek ihes egiteko arriskua areagotzen du, eta abstentzioa ez dagokio alderdi politiko bati. Nafarroan segiz, Nafar Parlamentuak Lorafnaren erreforma onartu du. Nafarroko Parlamentuak Lorafnaren erreforma onartu du ostegun honetan autogobernua arautzen duen legea, trafikoaren eskumena Nafarroari transferitzea blindatzeko.
Hobekuntzaren aldaketa 1982an onartu zenetik 3. aurrera atera da gobernu gehiengoarekin, PSN-ren gero abairen Kontigo Zurekin alderdiaren eta EH Bilduren babesarekin. Baina ezin dugu ahaztu Lorafnaren eguneratzea premiazkoa dela. Horregatik, hain zuzen, orain dela gutxi parlamentu honetan martxan jarri zen ponentzia, tresna eraginkor bat izan behar da gure legea Nafarroako egungo errealitatera egokitzeko. UPNek ere aldeko botoa eman du, baina Txibiteren gobernuari kritika gogorrak egin dizkio, eta Guardia Zibila Nafarroako errepidetatik atera aurreko urratsa dela uste du. PSN-ren iritziz jarrera inkoherentea da, baina Javier Esparzak justifikatu du bateragarria dela Nafarroak eskumena bere gain hartzea, baina haren erabilera partekatua izaten jarraitzea. PP izan da atzera egiteko eragozpenik izan ez duena. Lehen aldiz kontra bozkatu baitu. Erreforma gorte nagusietatik igaro behar da orain eta PPek gehiengosua du senatuan. Goi ganberaren betoa geroago altxatu ahal izango da kongresuan, baina lehen aldia izanen da autogobernuaren legeak ganbera legegiletako baten gaitzespena jasotzen duena. Voxek ere aurka bozkatu du. Heldu da baieztapena, hurrengo lehendakaria izendatzeko inbestidura saioa ekainaren 20an izango da Bakartxo Tejeria Eusko Legebiltzarreko presidenteak jakinarazi duenez. Osoko bilkurari amaiera eman aurretik, Legebiltzarraren erreglamentuko 8, 2 eta 175 artikuluetan xedatutakoaren arabera, jakinarazi nahi dizuet, lehendakari honek erabaki duela Eusko Jaurlaritzaren lehendakaria izendatzeko osoko bilkurako dei egitea ekainaren 20irako goizeko 9:30. Lehendakariak aurkezteko epea ekainaren 14ean amaituko da 12etan. Atzo iragarri zuen Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak maiatzaren 28an aitortuko duela estatu palestinarra, ikusitzagun euskal alderdien erreakzioak. El próximo martes, 28 de mayo, España aprobará en su Consejo de Ministros el reconocimiento al Estado de Palestina. Nos habría gustado que este reconocimiento se hubiera producido mucho antes y que para ello no hubiera tenido que ocurrir un genocidio televisado con más de 35.000 muertos como el que estamos presenciando en Palestina. Orain iragartzen den errekonozimentua simbolikoa, zoritxarrez ezin da esan palestinar estatu horrek lurralderik duenik eta bere agintaritzak gaur egun ez daube aitortzen palestinar gehienek. Bere alako zuetenarako deia egiten dugu baituak askatzeko eta laguntza humanitarioa sartzeko. Este reconocimiento simbólico no va a servir para lo más importante, que es pararle los pies a Netanyahu y que termine el genocidio. שתומכת בחמאס ובחיזבאללה ובחות'ים ובמיליציות השיעיות נגד ישראל, אבל זה גם נגד צרפת. Gernikan izan da ostegun goizonetan Fernando Barrena Europako Parlamentuko EH Bilduren hautagaia alderdi subiranistak Palestinar estatuaren aitorpenaren inguruan duen iritzia plazaratzen. Azaldu du berri pozgarria dela estatu Espainiarrak, Irlandak eta Norvegiak Palestinako estatua aitortzea. Postefak 14,8 milioi euro jarriko ditu Euskal Herriko proiektu egituratzaileak sustatzeko, enpleguaren mugikortasunaren eta hizkuntza politikaren arloko proiektu handiak lagunduko dituzte. Eta egin duguna momentu honetan da zentzu diren hemen mugarraindiko arazo nabarmenenak hori aztertu eta horren ondorioz deialdi bat egin.
lehenbiziko aldia da Euskal Elkargoak parte hartzen duela olako diruzama baten gobernantzan. Eta lan egin du eremua izan dadin Euskal Herriko eremua, bada Biarnoko eremu bat, benen bestera, badugu diru funts bat Euskal Herriaren eremuarentzat eta Euskal Herriaren erronkei erantzuteko. Bada urte eta erdi baino gehiago Saño aldean Gipuzkoan parke eoliko bat eraikitzeko egitasmoa aurkeztu zuela Statkraft enpresak eta gaur bukatzen zen proiektu horren kontrako helegiteak aurkezteko epea. 3 udalerritako lurrei eragiten die proiektuak Azpeitiari, Errezili eta Zestoari eta 3 udalek helegite bat aurkeztu dute gaur elkar hartuta proiektuaren kontrako 6 argudio aurkeztu dituzte. Azken 2 urteotan oihartzun handia izan du Piaspe proiektu eolikoak. Statkraft enpresa norvegiarrak Gipuzkoan Azpeiti, Errezil eta Zestoa arteko lurretan 5 aerosorgailu ezarri nahi zituen, 205 metro alturakoak, eta 170 metro diametro hartuko zutenak. Bada Piaspe proiektuaren aurretiazko administrazio baimenaren tramitazioan ingurumen inpaktuaren adierazpena eta hirigintza bateragarritasuna aztertu eta modu bateratuan alegatu dute Azpeitia, Errezil eta Zestoako udalek. Alegazio bateratuetan jaso da Piasperen bideragarritasun teknikoa ez dagoela bermatuta. 3 udalek adierazi dutenez gaur egun indarrean dagoen energia eolikoaren lurralde plan sektoriala jasotzen du halako azpiegiturak udal plangintzak eragozten ez duen eremuetan soilik ezar daitezkela. Eta beraz Piaspe ezingo litzateke aurreikusitako lekuan ezarri, Sañu mendiaren inguruan. Zestoan indarrean dauden arau subsidiarioen arabera parke eolikorako bide eta parkea bera babestutako eremuan baileudeke. Hori ala aerosorgailuen erabilera batera ezina dela iritzi diote Zestoan indarrean dagoen planteamenduarekin. Era berean Azpeitiko udaleko hirigintza bateragarritasunari buruzko txosten teknikoaren arabera, parke eolikoaren erabilera bateragarria da herriko plan orokorrarekin, baina ez korridore ekologiko eta paisai intereseko baldintzatzaile gainjarriekin. Dena den inguruen inpaktuaren adierazpena Jaurlaritzaren esku dagoenez ark izango du azken hitza. Errezili dagokionez berriz antolamendu planean aldaketa puntuala egin beharko litzatekela esan dute, proiektua bideragarria izan dadin. Hirigintza ikuspegiaz gain alegazioetan jaso da azterketa gehiago egin beharko liratekeela proiektuak ingurumen biodibertsitate zein fauna ikuspegitik izan dezaken eraginaren inguruan. Osagai horiek guztiak esku artean Errezilgo, Zestoako eta Azpeitiako udal gobernuek aurkeztutako helegite bateratuetan ondorioztatu da ez direla betetzen proiektua bideragarri izateko beharrezko baldintza guztiak. Hala ere 3 udalek berretsi dute trantsizio ekosozialerako ezinbestekoak diren energia berriztagarrien aldeko konpromisoa eta Eusko Jaurlaritzari prozesu hori publikoki gidatzeko eskatu diote. Greenpeace erakundeak ere auzitegietara jo du Urdaibaiko biosferaren erreserban eraiki nahi duten Guggenheim Museoaren proiektuaren aurka kostalden legea urratzen duela uste baitu, zehazki itsasertzaren babesa 100 metrotik 20 murrizten duen agindua salatu du. Gure gaztetako bazterrak desagertzen ari direla, zaindu egin bidala gure hau, baina diruen garrantzi gehiago gaztelu atxera ezin joan, Guggenheim beipik naiean, zaborrez beste eta bazterrak, baina boltsikoak beteta, Urdaibai saltzen dau, biosfera erreserba hau, turismoan eskuetan hausten dau. Urdaibai saltzen dau, biosfera erreserba hau, turismoan eskuetan hausten dau. Politikari maltzuren aurka, Txoriburu herriten alde, Txoriburu masa turismoaren kontra, Txoriburu herritarron alde! Komunikabideen alorrean Amurrera goaz, Amurrioko udalak laguntzak kendu dio Aiaraldea euskarazko komunikabideari. Eskualdeko euskarazko komunikabide bakarra itotzen saiatzea leporatu diote udalari.
Amurrioko udalak diru laguntza kendu diola salatu du Aiaraldea komunikabideak. Eskualdean dagoen euskarazko komunikabide bakarra da, ibilbidea duela 14 urte hasi zuena. Aiaraldeko hainbat udalen, Arabako Foru Aldundiaren eta Eusko Jaurlaritzaren babesa eta finantzaketa jasotzen du komunikabideak. Zerrenda horretatik, aitzitik, Amurrioko udala kendu beharko dute orain. Salatu dutenez, 2012 urtetik izenpetua zuten euskara sustatzeko hitzarmena alde bakarrez ete du udalak, inolako jakinarazpenik eman gabe. Gauzak horrela, hitzartutako 6.000 euroko diru laguntza emateari utziko dio udalak. Udalaren jarrera kritikatu du komunikabideak, egoera aztertzeko egindako bilera eskaerari erantzunik eman ez diola baieztatuz. Amurrioko udalak euskararen biziberritzearen aurka egiten duen lehenengo erabakia ez dela adierazi dute ere, eta besteak beste Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluarekin duen hitzarmena 2016tik izozuta dagoela gogorarazi dute. Gauzak horrela bilera lehen bailen egitea eskatu dio Aiaraldea komunikabideak Amurrioko udalari, baita diru laguntza berrezartzea zein euskara biziberritzeko proiektuak sostengatzea ere. Araban jarraitu zirigintza alorrean Gastezko zaborren batez besteko tasa 58 eurotik 104 eurora igoko da datorren urtean. Zaborren tasa 58 eurotatik 104 eurotara igoko du Gasteizko udalak 2025ean. 2022tik indarrean dagoen hondakinen legeari egokitzeko beharrarengatik igoko dela adierazi dute udal gobernuaren ordezkariek. Araudi honen arabera izan ere, 2025erako zerbitzuaren kostuaren 100% tasen bitartez finantzatu beharko da. Igoera indarran sartzerakoan, biztanle bakoitzeko 56 euro gehiago ordainduko dute gasteiztarrek. Igoerarekin batera hori bai, hobariak barneratuko dituen ordenantza berri bat ezartzeko asmoari buruz hitz egin dute udal gobernutik. Abantailarik nabariena zaborrontzi organikoen erabileragatik ezarriko da. Gehien erabiltzen dutenek hobariak izango dituzte. Horretarako hiritar txartela norberaren bizilekuarekin lotu behar izango da. Araudian ezarritako birziklapen gutxieneko betekizunak betetzen diren ala ez kontrolatzeko. Zaborrontzi organikoen kokapena eta erabiltzaileen errenta ere kontuan hartuko dira zaborren tasa arautzeko Gasteizko udalak garatzeko asmoa duen ordenamendu berrian. Osasun sailak Afganistango atentatuan larri zauritutako Araceli Tamayo bilbotarraren osasun egoera hitz egin du gaurkoan, egonkor dago eta pronostiko larria duela jakinarazi dute. Araceli Tamayo 82 urteko bilbotarra balaz zauritu zuten ostiralean Afganistanen izandako eraso terrorista batean. Maiatzaren 22an arratsaldean Basurtoko ospitaleko larrialdietan sartu zen. Talde sanitarioak azaldu duenez klinikoki egonkor dagoen arren, haren pronostikoa larria da. Alberto Loizate Basurtoko ospitaleko kirurgia orokorreko buruak Araceli Tamayoren osasun egoera hitz egin du. Maiatzaren 22 honetan iritsi baita Afganistanetik maiatzaren 17an atentatua jasan ondoren. Kabulen jasotako tratamentua batez ere tratamentu kirurgikoa egokia izan dela. Kabuletik Bilborako garraioa esan behar da arazorik gabe egin izan dela. Ospitalera iritsi bezain laster, egin behar ziren froga diagnostikoak egin dizkiogu. Medikuntzako eta erizaintzako balorazio zehatza egin zaio, eta pazientearen egoeraren berri familiari helarazi diogu. Une honetan, pazientearen prozesuaren larritasunaren barruan sedatuta dago eta klinikoki egonkor. Pronostikoa momentu honetan larria da, eta hurrengo orduen eta egunen garapenaren araberakoa izango da. Medikuek bere egoera aztertu ondoren 82 urteko emakumea Basurtoko ospitalera eraman dute aseguruetxeak berak jarritako anbulantzia medikalizatu batean. Dozenaka lagunek parte hartu dute ostegun honetan Gasteizen egin den ekintza antimilitaristan. Misilak bota dituzte birziklatzeko edukiontzi baten barruan, estatuko aurrekontu orokorrak egiterakoan, armamentuan eta gastu militarrean egindako inbertsioak areagotu egin direla salatzeko eta horren aurrean eragozpen fiskala aldarrikatu dute.
Gastu militarra eragozpen fiskalaren bitartez geldiarazteko deia zabaldu dute Gasteizen bildutako hainbat eragileek. Gizartea militarizatzeko joera gero eta nabarioagoa dela salatu dute. Horri aurre egiteko, desobedientzia zibilaren bitarteko kanpaina aldarrikatu dute. Zeinaren bitartez gastu militarretara zuzendutako zergak ordaintzari uzteko gonbidapena zabaldu duten. Honekin nahi deguna da beste proiektu batzuk lagundu, ez? Militarizaziora jungo lehen zen diru bat bideratzea konstruktiboak, sozialki eta ingurugiroaren aldetik konstruktiboak diren beste proiektu batzuetara. Aurten bide hau hartzea erabaki duten pertsonen kopurua handitu dela baieztatu dute ekintzaren antolatzaileek. Gaur egun bizeen giro militaristari erantzun moduan. Ja aurreko urteko zenbakiak gainditzen ari gara, dagoen giroa gerrak eta gatazkekin nabaritzen da jende horretaz kezkatuta dagoela eta animatzen ari da gehiago bere uko egite eta erretxazo hori agertzera bide honetatik, beste bide batzuk daude, baina eragozpen fiskala bada bide bat esateko gure diruarekin ez ditugula gerrak ordaindu nahi. Errenta aitorpenean eragozpen fiskala nola egiteko informazioa eskainiko dute setem egoaizearen bulegoetan. Errenta aitorpena egiterakoan badago mekanismo txiki bat desbideraketa hori egiteko. Hori bulegoetan dauden pertsona adituek azaltzen duten nola egin, bakoitzak erabaki dezak ze kopuru nahi duen desbideratu, hori eta ze proiektu edo ekimenera nahi duen hori bideratu, eta oso erreza da. Kanpainak momentuz 150 txikimendu baino gehiago lortu ditu Araba eta Bizkaian, euren zergekin gastu militarrak finantzatzeari uzteko asmoarekin. Lan munduan, labek errepide mozketa egin du Iruñean salatzeko patronalak eta UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek Nafarroako kimiketako hitzarmena guztiz blokeatu dutela. Irune Rejanok azalduko dugu. Lab sindikatuak gaur goizean errepide mozketa egin du salatzeko bai patronalak, bai UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek Nafarroako kimiketako hitzarmena guztiz blokeatu dutela, hala ere Lab sindikatuak argi utzi du ez dela sindikatuen guztizko ardura, baita zenek ardura zuzena duela eta bukatzeko Lab sindikatuak langileen babesa eskatu du eta irmoki lanean jarraituko dutela argi utzi du. Lab sindikatuko zenbait kidek eta kimiketako zenbait langilek Iruñeko errepide bat moztu dute gaur goizean irudikatzeko eta salatzeko. Patronalak zein UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabat blokeatu dutela Nafarroan sektoreko hitzarmen probintziala izateko aukera. Labek iragan urteko ekainean abiatu zuen halako hitzarmen bat negoziatu ahal izateko lanketa, baina aipaturiko eragile horiek guztiz moztu dute bide hori. UGT eta Komisiones Obrerasen jarrera kezkagarria dela adierazi du Asier Calderonek. Orduan ulertzen zaigu arduragabekiri bat bai Komisiones eta UGTen aldetikan, gainera Nafarroko hitzarmena egotea hutsak objektiboki langileen baldintzak hobetzea suposatuko zunean, eta are gehiago orain estatu mailan negoziatzen ari den kimiketako hitzarmen estatalan ari denikan planteatzen herrialde mailakoa espresuski negoziatu ahalez izatea. Egia da atzo ateri zen berriak eta Euskal hitzarmenen lehentasun horrek bertan bera uzten du beraiek egindako planteamendu hori, baina jautsa dinamika eta perspektiba sindikalatikan guztiz salagarri iruditzen zaigu eta horregatikan espazio honetan blokeatu nahi izan dugu bi alde horiek baduten ardura irudikatzeko. Dena dela, ardura osoa UGT eta Komisiones Obrerasena ez dela azpimarratu dute. Patronalak ere agitzer oso dago, sektoreko langileen prekarizazio horretan, hitzarmen estatalaren baitan prekarizatutako langile hoien baitan, eta beraien borondatea izango bazen ere, aukera gonen zen hitzarmen horiek negoziatzeko. Eta beraien erabaki izan du da ere, 25 enpresa desberdinetako komiteak egindako mozioen bitartez egindako eskizun horreri entzungor egitea. Lab sindikatuak argi utzi du irmoki jarraituko duela lanean. Hala ere, dei egiten diete langilei labengan ere konfiantza izatea, sindikatuek duten 100 hori gutxitu dadin. Iruñean jarraituz ikastetxe publiko eta orientatzaileek elkarretaratzea egin dute, konta duzu gehiago Irune.
Nafarroako ikastetxe publikoetako orientatzaileak parlamentuaren aurrean bildu dira hezkuntza inklusiboa eta kalitatezkoa eskatzeko, lanez gainezka daudela eta presioa dutela salatu dute, eta haien esanetan kalitatezkoa izateko baldintzak hobetu beharko litzatekela, nola orientatzaile bakoitzeko 250 ikasle izatea, orientazio plazen egonkortasuna eta aniztasunari erantzuteko dotazioak banatzeko modua birpentsatzea. Nafarroako gobernu osoari eta gizarte osoari eskatzen diete haiekin bat egin dezatela. Nafarroko ikastetxe publikoetako orientatzaileak Nafarroko parlamentuaren aurrean bildu dira, Nafarroko hezkuntza departamentuari lan baldintzak hobetzeko eskatzeko. Hezkuntza departamentuak askotan jarri ditu hezkuntza orientazioko zerbitzuak, inklusio horren eta haien ikasle guztientzako kalitatezko hezkuntzaren funtsesko euskarri gisa. Orientatzaileek horrekin bat datozela diote. Hala ere gehitu dute ez dituztela baliabiderik jartzen eta lanez gainezka daudela. Hezkuntza inklusiboa eta kalitatezkoaren alde egin dute orientatzaileek. Eskatzen duguna da errespetatzea Elgak eta UNESCOk esaten dutena, orientatzaile bat 250 ikaslerendako, lankideak esan bezala ez da betetzen inolaz ere, eta horrek suposatzen du lankarga ikaragarria. Eta gero lanpostuak kudeatzeko orduan, kudeaketa pixka bat berpentsatzea, lanpostuak egonkortzea aldera eta alik eta gehien mantentzea. Behintzat 2 urtez, etekin handiena atera alizateko gure lanari, ez? Eta aniztasunari erantzuteko dotazioak banatzeko modua birpentsatzea, eraginkortasuna handitzeko, izan ere askotan orientatzaileen lanpostuak izaten dira saio gutxi eskola ezberdinetan banatuak eta horrek eragina handia dauka kalitatean. Familiei, klaustroei, zuzendaritza taldeei, kanpoko eragileei eta Nafarroako gizarte osoari eskatzen diete haiekin bat egin dezatela aldarrikapen hauetan. Izan ere, ikastetxetatik ikusten dute hezkuntza inklusio baliabideak ez datozela bat haien errealitatearekin. Jarraipen zabala izan du Bizkaiko grafikagintza sektorearen grebaren laugarren egunak. Larotik interkooperazio feministarako sareak ekitaldia antolatu du Hernanin. Meatzaren 24an ostiralean izango da eta egitarau zabala antolatu dute. Jardunaldiaren nondik norakoak aurkezteko gurean dugu Mikela Lamedika, Larrutik interkooperazio feministako kidea. Kaixo, Mikela? Kaixo zuei, eta mila esker gomidatzeagatik. Bai, zuri, urtarrilean aurkeztu zenuten Larrutik interkooperazio feministarako sarea. Zer esan nahi du horrek? Larrutik zare bada, ekonomia sozial eraldatzaile feminista markoan lan egiten dugun hainbat kooperatiba eta elkartze osatzen duguna. Hainbat kooperatibak osatzen duzue sare hau, zeintzuk? Bai, momentuz hurrengo kooperatiba gea, Aragorputz, Artaziakop, Eiera, Emagin, Farapi, Arago, Irule, Juntura eta Parean elkartea.
Ekonomia feminista sustatuko duen zirkuitu ekonomiko bat sortzeko asmoa duzu beraz, eta oraingoan jardunaldi antolatu duzue, zertarako da jardunaldi hau? Elkartzen hasi ginenean, gure helburua eta sustatzen dugun interkooperazioan askotariko eraldaketa feminista bultzatzea izan da. Bai marko teoriko eta praktikoan, eta barne eta kanpo mailan ere, eta horregatik zaretzen hasi ginen, hainbat helburu eta hainbat eraldatketa bultzatu nahian. Batez ere ekonomian ikuspegi feminista txertatzea, eta horrekin lotutako gauza guztiak, bizitza eta zaintza eta gorputzak erdigunean jartzea, zaretuta egotea eta lehiatik atera eta elkarlanean aritzea, euskaratik lan egitea, eta lan baldintzak eta gure bizitzak hobetzearen alde borrokatzea. Elkarlana, zaintza, eraldaketa, badira hainbat alor eraldatu nahi dituzuenak, eta orain, esan bezala, jardunaldi batzuk antolatu dituzue, gitarura begira, goizetik ekingo diozue jardunaldi, ezta? Bai. Zabalak izango dira eta berazgarria espero dugu. Momentu zeun pertsona baino gehiago eman dute izena, eta guretzako erronka handia bezain polita izango da. Goizeko egitarura begira, goizeko 9:30 ekingo diozue egitarauari, ezta? Hau da, mai inguru nagusi batekin. Bai, 10:00 hasiko da mai ingurua, eta Kataluniako zaren kide batzuk gonbidatu ditugu, eta egongo da Lainsolitako zarearen bikide egongo dira, eta Koopolizeko ekonomia feminista taldeko eta transizio feminista zareko kide bat, eta Mirene Begiristain, eta Larrutikeko bikide. Eta guretzako Kataluniakoen egindako prozesu eta belbide oso interesgarria da, eta horregatik iruditu zaigu oso aukera ona gonbidatzea eta hona etortzea kontatzea. Ibilbide eta esperientzia jasoko dituzue orduan mai inguru horretan, interkooperazio feministaren arrazoiak jasotzeko, ezta? Eguna aurrera joan ala, eguerdiko 12:30 kulturarteko plaza feministan jarraituko du jardunaldiak, zer antolatu duzue bertan? Kulturarteko plaza feminista 4 tailer antolatu ditugu, aldi berean izango direla, eta izango dira barne araudi feminista, amatasuna eragina proiektu kooperatibetan, eta instituzioekin harremana, eta azkena izango da interkooperazio feministaren aukerak. 4 tailer antolatu dituzue, hitzaldi zein tailerretan, tailerretan agian ez da hainbeste behar izango, baina itzulpengintza zerbitzua ere eskainiko duzuela jakinarazi duzue. Bai, mai ingururako itzulpengintza zerbitzua egongo da, eta tailerretan ere beharren arabera xuxurladiak egongo dira prest laguntzeko. Eta tailerren ostean, jarraipena izango dute jardunaldiek, zer izango dugu gero? Gero, tailerren ostean izango ditugu klaunklusionak, Magmamiako Bea Egizabalekin, eta ondoren Baskaria. Baskaria izango duzue, lehen esan duzu gainera, 100 pertsona baino gehiago eman duztela izena, jai giro aparta izango da, eta jardunaldian amaieran gainera, solasaldi musikatua ere eskainiko duzue, nor izango da musikaria? Hori da, egongo da gurekin Ineso Zinaga, eta 4:30 egongo da hori, esan dezun bezala, solasaldi musikatua. Egun borobila izango da, seguru. Jardunaldien nondik norakoak jasota, eskerrik asko Mikel Alamedika, Larrutik interkooperazio feministako kidea. Eskerrik asko zuei, bertan ikusiko dugu elkar. Ziur baietz. Lasterbidean, elkartasun lasterketa nazionalak azken edizioa izango du aurtengoa. Preso eta ieslari denak etxeratuko ditugun segurtasuna ziritsi da 10. Anbotoko Magalera Abadiñora.
ekainak 14 eta 15 Abadiñon egingo den lasterbidean lasterketa azkena izango da. Zenbaki borobil batekin, 10. edizio izango delako bukaera ematen zaio elkartasun ekimen honi. Agian aurrerago beste bat etorriko den itxaropenarekin, herri hontan preso eta iheslarien aldeko elkartasunak ez duelako etenik izan. Ekainak 14ko jaialdia aurkeztuko diogu herriari. Ekainak 14ean, arratsaldeko 8:00 Anje Dualderi eskerrona adierazteko egingo den ekitaldia hasiko da Amnistia plazan. Anjeri eskerrona adierazi nahi diogu. Urte asko eta ez hain samurretan preso eta iheslarien aldeko egin duen ekarpenagatik. Jaialdian, Anje Dualdez gain, taloratuko diren lagunak hauxe dira. Jon, Onintz Azkarate, Itziar Navarro, Manes Pagola eta Teresa Jareño, Xabega Muriza, Eñote Lorreta, Inés Osinaga, Aitu Urega, Igor Lortza eta Josu Zabala, Miren Amuriza, Joseba Tapia eta okerri lanetan Ainhoa Urien. Elkartasun giroan burutuko den gaualdia ederra izango da. Herri bat erditzea, gauza gatxago, ni joan gabe. Zegamako maratoiaren kinielak hasi dira ozen entzuten, igandea maiatzaren 26an jokatuko da Udanearbeo barkatu. Zegama Aizkorri lasterketa mendi laurdenera heltzear da. 2001an ekin zioten mendi lasterketa ospetsu honi, modu xumean ekin zioten gutxi batzuek, baina gaur-gaurkoz ia 600 voluntario daude mendi lasterketa honen atzean. Asteburuan ospatuko da, ostiralean ekingo diote kilometro vertikalarekin, larun batean korrikalari ospetsuenen aurkezpena izango da, eta igandean junior mailako lasterketa eta Zegama Aizkorri maratoi ospetsu mundu osoan ezaguna den maratoia egingo dute. Asteburu osoan zehar ia 1000 korrikalari lehiatuko dira Zegaman hemen bertan, eta Alberto Ayerbe sortzaile eta zuzendariarekin, lasterketaren sortzaile eta zuzendariarekin egoteko aukera izan dugu, hori baina, hurrengo egunetan ikusiko duzue, jarraian mintzat hemen dituzue lasterketaren xehetasun batzuk. Mundu mailan ezaguna eta erreferente den Zegamako mendi maratoia bueltan da. Maiatzaren 26an 500 korrikalari baino gehiago lehiatuko dira. Mundu osoko profesionalek egin nahi dute noizbait Zegama Aizkorri lasterketa. Zegama delako, baina gutxi batzuek dute aukera horretarako. Izan ere 500 dortxal horietatik 225 zozketa bidez aukeratzen dira. 125 aurreko edizioetako denbora onena izan dutenentza dira, eta gainontzeko 125 dortxal zenbait marka edota korrikalari profesionalentza gordetzen dituzte. Mendiaren eta korrikalarien festa handia gauzatu dadin baina ezinbestekoa da voluntarioen lana. Korrikalariak bezainbeste voluntario aritzen dira lanean. Zegama Aizkorriko 3 egunetan ostiraleko kilometro vertikalean, larun bateko dortxal banaketan eta igandeko junior trailen eta maratoian zein aurreko aste eta egunetan ibilbidea txukuntzen eta markatzen, mendira ura eramaten, anoaguneetan, bidegurutzeetan, aparkalekuetan 100 lagun aritzen dira laguntzen. Hori gabe ez litzateke posible izango. Lasterketa mundu osoan da ezaguna pilatzen den zale uholdeagatik, eta aurtengoa ere halaxe espero da. Korrikalari dagokienez mundu osoko mendi korrikalariak izango dira Zegaman. Gizonezkoei dagokienez Kilian Jornet bueltan izango da maratoian. Berak du errekorra eta ikusi beharko aurten ere maila beran aritzen ote den. Emakume korrikalarien artean berriz 2 nabarmentzen dira, Malenosa eta Sara Alonso. Biak euskaldunak eta norgehiagoka handia izango dute Aizkora etxera eramateko. Nazioarteko beste korrikalariren bat aurreratzen ez bazaie. Oraindik ordea ez dago ezer itxita. Datorren asteko igandeko lehian ikusiko da 2024ko Aizkora nork jasoko duen. Osteguna da gaur eta nola ez astero moduan gurean dugu Gaizka Izagirre Pantaiak Euskarazeko kidea, Euskarazko ikus-entzunezkoen berriekin. Kaixo Gaizka? Kaixo, hemen gatoz berriro plataforma digitaletan euskeraz esainatu diren eduki nabarmenak gomendatzera.
Netflixen hasiko dugu aste honetako ibilbidea, Power dokumentala aurkezteko. Amerikar Estatu Batuetako poliziaren historia ustelari buruzko dokumentala da. Eskubide zibilen garaiko milaka matxinaden aurkako erreakzioak poliziaren basakeria gainkargatu zuela eta poliziaren militarizazioa etzela norabide bakarreko bidea izan azaltzen eta salatzen du lan honek. Prime Video plataformatik aldiz, Ferrari filma, euskeraz azpidatzia eta bikoiztua, Michael Mann zinegile handiaren film berria, Adam Driver, Penelope Cruz protagonista dituena, 1957ko udan girotua Enzo Ferrariren, Ferrari autofabrikatzailearen sortzaile italiarra, borroka pertsonal eta profesionalak jarraitzen dituen filma da. Filminetik, bi film gomendatuko ditugu. Lehenengoa Patterson, Jim Jarmusch zinegile estatuatuarraren harribitxia da, poemak idazten dituen autobus gidari bati buruzkoa. Urteetan zinema estatuatuar independentearen ikono nagusietako bat izan da Jarmusch eta film honekin sari ugari bereganatu zituen. Bigarren filma Les Miserables, Miserableak, film frantziar zirraragarriare ikusi beharreko horietako bada. Stefan Ruiz polizia delinkuentziaren aurkako brigadan hasi berri da Paris ekialdeko aldirietan, han bi lankide berria ezagutuko ditu, Chris eta Wada. Auzoaren kontrola eskuratzeko lehian dabiltzan talde antolatuekin eskarmendua duten bi agente. Thriller poliziako dramatiko aparta da. Eta azkenik Primeran plataforman bi eduki. Lehenengoa Algaraka, bakarrizketa lehiaketa, Euskal Herriko bakarrizketa lehiaketa da, 3 kanporaketekin eta finalarekin. Bergarako Jardun Euskara Elkarteak, Goiena Komunikazio Taldeak eta Primeran plataformak antolatua. Lehen saioko humoristak Xamin Fernández, Mikel Iriarte Josemiel, Asier Galartza eta Maider Treviño izango dira. Eta amaitzeko, berria ez den arren, irmoki gomendatzen dugun telesaila berreskuratu nahi dugu. Arkitekten norbegiarra. Hiribizitza errotik aldatu den gizarte bat aurkezten du. Tonu satirikoa erabiliz, gizarte hartzen ari den norabide kezkagarriari buruzko galdera sakonak egiten ditu eta gustatuko litzaigukena baina gertuago dagoen etorkizun beldurgarria islatzen du. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Eskerrik asko Gaizka. Hasiera bat diska aurkeztuko digu gaurko musika zuzenean saioko artistak, ez da, Koldo? Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Gorka Urbizu izango dugu protagonista. Urte hasieran iragarri zuen disko berria, Hasiera bat, eta hauxe bere izenpean kaleratzen duen lehenengo lana da. Aurretik inongo azalpenik edo promoziorik gabe, diskoa gabeko 12 zintzilikatu zuen Gorkak sare sozial guztietan. Gerora, bidea egin du disko honek, eta orain zuzeneko aurkezpenetan dabiltza. Diskoaren grabaketa Kataluniako Gizona herrian egin zuen, Teatro Kaleril izeneko antzokizar batean. Bertan paratu zituzten instrumentoak eta bertan egin zuten grabaketa. Horretarako bi konplize izan zituen Gorkak, Jordi Matas eta Joan Pons. Bi musikari hauekin osatu zuen diskoa, gerora gure eskutara iritsi zen Hasiera bat lana. Kantu xumeak bildu ditu bertan, orain artean landu izan dituen distortzio eta rock giroak alde batera utzita, eta bestelako erritmo xumeagoetan datorren kantak dira hauek. Gitarra zorrotzak eta distortzioa alde batera utzita, Gorka Urbizuren disko berriak xumeki musika maitatzeko aukera ematen du. Akorde txikiekin, gauza handiak egin daitezkelako ere. 4 urte igaro dira Berritxarrak taldeak azken emanaldia eman zuenetik, eta 4 urte hauetan suba-suan landu du diskoa Gorka Urbizuk. Kantuek badute nolabaiteko magia bat, eta kantuen inguruko guztia ere landua eta zaindua izan da. Diskoaren diseinutik grabaketaren nondik norakoak azaltzen dituen liburuxka ederreraino. Pasaden martxoan abiatu zuen kontzertu bira, eta geroztik Donosti, Bilbo, Gasteiz eta Iruña bisitatu ditu. Musika zuzenean telebista saioa Biarritzen egon da, Atabalaretoan eskaini duen emanaldian eta bertatik ekarri dugu honako reportajea. Gorkarekin luze eta zabal hitz egin dugu. Nola izan zen diskoaren grabaketa, nola antolatu zituen kantuak eta nola osatu zuen gaur egun zuzenan duen banda. Izan ere, erreportaje honetan banda ezagutzeko aukera izango dugu. Aurretik aipatutako Jordi eta Joanekin batera, Amaia Miranda eta Manina Mot ere gure elkarrizketan izango dira erreportaje ederrean. Esan bezala, ostegun honetan, gabeko 10:00 aurrera, hemen Hamaika telebistako pantaietan Gorka Urbizu. Eta nahi eran, hamaika.eus atari digitalean. Laster izango dugu Gorka Urbizurekin eginiko saioa ikusteko aukera. Musikaz gabiltzala debekatu taldearekin izan da Hamaika telebista.
Debekatu rock musika taldea uharteko 5 gaztek osatzen dute. Haren istorioa ezagutzeko urte eta erdiatzera itzuli beharko genuke festa gau batera, non gaur egun taldeko abeslaria denari Aitor izena duenak talde bat sortzeko ideia bururatu zitzaion. Barre algarakada batean hasi zen elkarrizketa horren hurrengo astean, beste parranda elkarrizketa batean gerazitekena Debekatu taldea jaio zela. Taldea entsaiatzen duen lokalera gerturatu gara eta Aitor abeslariarekin eta Txomin basuarekin hitz egiteko aukera izan dugu. Parrandan geuden Peio tani, Peio gure gitarista da, eta hori ja bota genuen bata besteari galtzua ja hitz egiten, musikari buruz eta enbat gauzen buruz. Eta ze guapo izango litzateke talde bat sortu eta gure musika egitea eta hori. Eta ideia ona irudi zitzaigun eta aurrerakin genio. Musika sortzerako orduan ez dute dinamika zehatzik. Normalean Aitorrek letrak idazten ditu, baina 5 artean moldatzen dira. Gure musika egiterakoan adibidez, gian ideia musikala hemen esalan lantzen dugu, eta horrekin ni etxera eramaten dut, eta beti konposatzea eta idaztea gustuko izan dut. Eta denbora jartzen diot hori, entzuten ditut hemen egin ditugun grabaketak eta hori, eta horri letra jarri, hurrengo egunean hemen partekatu eta guztion artean entzun, probatu eta horrela guaz. Eguneko gauza izaten da. Gitarristak izaten dira melodia jartzen dutena lehenengo, zuga jartzen dio abotsa eta letra, eta gero ja Aureliotanik basea jartzen diogu kasi azkenekoa. Urte eta gutxi daramate munduan, baina uharteko jaietan ogoltzara igo zirenean momentu hunkigarri bezala gogoratzen dute. Ziurrenik uharteko jaietako kontzertuarekin geldituko ginen. Azkenean, batez ere aritzeke, gure beste gitarristak, beste talde gehiago dituzte, eta zuga lehenengo alia zen berak esan duen bezala goltzara igotzen zela, eta deno ginen esaten hemen entsaiogelan jarrera bat eukitzea ondo dago, eta egia da, zuak jarrera asko dakala, baina izan zen denontzako sorpresa bat ikustea hori, frontman baten papera hartzen eszenatoki gainean, eta izan zen, hostia, badiru talde bat garela benetan, eta oso polita izan zen. Ez dute musika estilo finkorik naiz eta rock klasikora gehiago gerturatzen diren. Euskal Herriko berritxarrak, barrikada, ertzainak, delirium tremens bezalako taldeak dituzte erreferente bezala. Azken finean, egiten duguna ez da berria. Ez orain badaude talde pilo bat, musika experimental edo modernoago, elektronikoagoa. Konposaketa aldetik jarraitzen du gitarra, baxu bat, bateria, abeslaria eta pixkat, ez dugu esango, klasikotasun hortatik eskapatzen garenik pilo bat. Baina, nik uste ikutzen ditugu estilo edo roka egiteko modu asko, ez gara galitzen, baten bat abestiren bat badugu punk rockeroa tapa zapatilla, baina gero beste batzuk askoz melodikoagoak, ez dakit nik uste lortu dugula izatea espektro nahiko zabala. Azkenean, bakoitza dauka bere gustoak eta bere preferentziak, eta lortu dugun nasketa hori, agian ematen digun ezberdintasun puntu hori, ez dakit, egia da hori, lagunek entzuterakoan eta hori esaten dizutera, hostia, zerbait dago ez dela hain arrunta, zerbait dakazue, eta guapoa dago, eta orduan momentuz, a tope. Haien kontzertuetan, bertsioak jotzeaz eta besteaz gain, abesti propioak sortu dituzte. Naiz eta argi utzi duten momentuz gutxinaka doa zela eta bertsioak gaietzen diren. Agian momentuz bertsioak, 15-16 abesti sartzen ditugu bolo gaitzean, eta abesti asko ditugu idatziak eta hori, baina jotzeko prest dauden abestiak, agian ez dakit 5-6 gutxinaka jartzen, ez ditugu guztiak kontzertu berean jotzen, eta dosifikatzen ditugu pixko bat, eta denbora ematen digu horrek abestiak gehiago lantzeko, eta hori, gutxinaka.
Hala ere, bi taldekideek argi utzi dute taldearen oinarria ongi pasatzean dagoela. Taldea mantenduko dutela, garrantzitsuena gozatzea eta ondo pasatzea delako. Beti ere, aisia ez bada lana bihurtzen. Laster kontzertu gehiago eman dituzte eta baliteke egun batean farragiroan hasi zen taldea urrutira iristea. Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako badakizue sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Laster bideanen bideokliparekin bagoaz, asteburu ona pasa. Zenbat bider zatitu ote da gaur daño. Herri bat erditzea